Egunon, gaurkoan Otxarkoagan bildu gara, Bilbok dituen arrakala sozial gero eta sakonagoen inguruan hitz egiteko. Izan ere, auzo batean bizitzea edo bestean lehen mailako edo bigarren mailako herritarrak bihurtzen gaitu. Helbide postalak marka dezake auzo pobreenetan, auzo aberatzenen errentaren herenera ere ez heltzea. Eta eragin dezake ere langabezian egoteko aukerak 7 aldiz altuagoak izatea. Bizi iraupena bera ere baldintzatu egiten da. Izan ere, hemen gaudela, 6 urte bajuagoa da Bilboko beste zonalde batzuekin alderatuta. Prezioen gorakadak, gaur egun bizitzen ari garena, ez du dudarik gabe egoera honi laguntzen. Bilbon, tamalez, txapeldunak gara desberdintasun sozialetan, EAEko rankinen araberak, eta hori ez da inondik inora nahi dugun lidergoa. Horregatik, datuak argiak badira ere, arrakala hauek urratzen dutenen aurrean, EH Bilduk argi dugu berrikuntza sozialaren alde apustu egin behar dugula. Izan nahi dugu defendatuko dituen euskal hirien abanguardia. Badirudi batzuentzat hirien bizi kalitatea euren eraikinen altuerengatik neurtzen dela. Baina ez da hala, guk ulertzen dugu bizi kalitate hori neurtzeko patroi bakarrak guztion eskubideak bermatzeko gaitasuna izan behar dela. Baina hori lortzeko modua goitik bera eraikitzeko jokaera horrekin apurtu behar da. Horizontalean eraiki behar dugu, formari baino edukiari garrantzia emanez. Kartoizko hiria baino guztiontzako bizitza duinak lehenetsi behar ditugu. Horregatik, EH Bildutik, ate joka ditugun erronkeek bilakatu nahi ditugu. Baina horretarako beste norabide baten ibiltzen hasi behar gara. Maiatza bera lehen aukera izan alda, herritar guztiak zainduko dituen Bilbo eraikitzeko, edo osterantzean galdutako aukera ere izan daiteke, eredu zaharkitu edo geldo honekin, ez, gaur egun ditugunarekin jarraitzeko guztiontzako ondorio lasgarriekin. Azken finean, desberdintasuna kareagotu ahala, gizarte kohesioa apurtu egiten da. Eta horrek askoz egoera okerragoan jartzen gaitu etorkizunean ditugun erronkei aurre egiteko. Horregatik, orain da garaia maite dugun Bilbo eraikitzeko.